Duela urtebete baino gehiago, EH Bildutik eskualdeko hainbat udalen eta mankomunitatearen bitartez eskatu genuen enkarterriko emakumeei bularreko minbizia goiz detektatzeko programaren mamografiak egitea errazteko aukerak aztertzea eta errepelegaraino joan beharrik ez izatea. Kontuan izan da, gaur egun osasun zentro horretara joan behar dela eta haraino zuzeneko garraio publikorik ez dagoela. Bada, denbora hori igaro ondoren ez dugu erantzun ofizialik jaso. Eta beraz, Rebeka Ubera Gasteizko legebiltzarkidearen bitartez, hori buruz galdetu dugu. Osasun sailak jakinarazi digunez, zerbitzua berrantolatzeko lanean ari dira. Hasierako mamografia egiteko, bai eta Gurutzetako ospitalean jarraipena egiteko. Aldaketa horiek 2026an aurten egitea aurreikusten dute. Aukera hori ondo iruditzen zaigu. Izan ere, gure eskualdeko udalerri batzuetatik zuzeneko autobusa dago Gurutzetako ospitaleraino, edo garraio publikoa bertara iristeko. Baina uste dugu alternatiba gehiago bilatzen jarraitu behar dela, baheketa garrantzitsu horiek egiteko. Alabaina, Lanestosa, Karrantza, Galdames, Sopuerta, Artzentales eta Turtziozko emakumeek ez dugu halako garraio aukerarik. Emakumeon osasunarekiko konpromiso handiagoa behar dugu.